osasun krisi honetan eta presaz askotan erantzunak ere eskatu dizkiegulako enpresa hauei. Itxaso Gartze, Histozeleko terapia zelularraren arduraduna, egunon? Egunon, bai. Terapia zelularra aipatu dunik, ez? Eta osasun gintzan ari diren enpresa buruz hitz egin nahiko genuke. COVID-19 osasun krisi honetan, zertan lagunduko luke zuek patentatu duzuen zelula horrek, HC016 zelula horrek? Bai. Begira, gu zelula hauekin hasi ginen aspaldi duela 8-10 urte ensaio honekin lanean. Eta zelula hauek dira gantze eguneko zelula ama helduak. Eta zelula hauekin egiten duguna da entrenamendu berezi bat, eta ematen diogun gaitasuna da estres oksidatiboa eta inflamazioen aurre gaitasun handia ematen diote inflamazio hori txikitu eta aurrera eramateko. Orduan, zelula hauek aplikatuz gero, zer gertatzen da organismoan? Hauek egiten dutena da inflamazioaren gutxipena bide honetik bideratzea. Orduan beste jatorrizko zelulak, kasu honetan COVID-en kasuan izaten da beriketan, egiten da sindrome akutua deitzen zaion horreri aurre egiteko erreztasun handiago daukate. Eta zelula hauek patentatuak izateak ze aldatzen du? Zer nahi du, zelula hauek gu bakarrik prestatzeko gaitasuna daukagula, tratamendu oso berezia jarraitzen bai dugulako horretarako. Orduan besten dugu produkzioan. Hemendik aurrera zer gertatuko da zelula horiekin, patentatuak baldin badaude, dagoeneko saiakera klinikoak eta egiten hasia zarete? Ensaio klinikoaren hasiera badaukagu joan den urteko abendutik baimenduta, eta orain sortu den COVID-aren arazo honekin badauzkagu zelulak prest gaixoak tratatzeko. Baina hasi zarete dagoeneko saiakera horiek egiten, oraindik zain zaudete? Ez, orain zain gaude, gaixoak nola orain gauden egoera ez daina hilarria, orduan ez daude ezaugarri horiek betetzen duten pazienteak sartzen ospitaletan. Alde horretatik oso berri ona da, baina gu hor gaude prest, beharrezkoa izatekotan zelulak horre eukitzeko eta paziente horiek ongi tratatzeko. Esan liteko ordan zuen enpresarentzat, Histozelentzat oso momentu delikatu ez dut esango, garrantzitsua izan litekela, nolabait ere zuen terapia hauek funtzionatuko balute, enpresarentzat, berarentzat, beste esparru bat zabalduko delako oso zabala eta mundu mailakoa, ulertzen da? Bai, hori da. Batez ere hasieran oso momentu emozionante izango litzateke, ze ipiniko genituzke gure zelulak arazo oso larri baten aurre egiteko. Eta gero, ondo ateratzekotan eta hori uste dugula, orduan aukera handia eta ona izango litzateke bai. Nik esaten nuen ez, askotan zuena bezalako enpresa bati erantzunak eskatzen dizkigula eta presaz eskatzen dizkigula gizarteak erantzunak, baina argi dago zientziaren mundua, ikerketaren mundua eta gizarteak dituen beharren mundu hori, ez direla oso guztargarriak ez behintzat denboraren aldetik, ez? Zema denborako lana izan da, nola bizi izan duzuzuek presioa nola baitere? Lehen esan dizuan bezala, gure lana jaz izan duela 8 urte edo. Hasi ginean, diseinatzen ensaioa, hasierako laborategiko esperimentuak eta garapena egiten, gero medikamentu horren ziurtasuna bermatzen duten ensaioak egiten, fase ezberdinetan, eta orain hasi gara, behin badakigula tratamendu hori ziur dela, fabrikatzen eta tratamendua gizakietan sartzeko fabrikatzen. Orduan, orain badauzkaguz dosi batzuk eratuta, eta badakigu. Hori horrela funtzionatzen duela eta gizakiengan ziurtasun handia daukala. Horregatik, hori 8 urte hauetan zehar egin izan duguna da, guzti horren garapena. Eta lako egoera batean, zuena bezalako enpresa batentzat, edo enpresa batek, ardura handiagoaz bizi du bere lanan, nik esaten duen, ez? Gizarteak eskatu ere eskatzen diolako, ez? Baina lako egoera batean, erantzunak ematearen arduradunetako bat, alako enpresak direlako. Nolako ardurarekin bizi du hori enpresako jendeak, ez? Langileek eta buruek? Presio handiarekin egia da, ze gainera ikusten dugu jendeak edo gizarteak orain momentu honetan duela 2-3 hilabetetik eskatzen dizkigula txertoak, tratamenduak eta kontatu dizudan bezala hau ez da egun batetik bestera sortzen edo eskura daukagun gauza bat. Orduan horrek behar du gutxieneko denbora bat garapenerako batez ere tratamendu eta txerto horien ziurtasuna bermatzeko. Hori bai delako oinarrizko ezaugarri bat tratamendu hauetan.
Ze garrantzia dauka halako osasun baliabideak Euskal Herrian edukitzeak? Hombre, nik uste dut oso garrantzitsua dela. Ze gainera guk hemen fabrikatzatebez Gurutzetako ospitalean hasi ahal izatea horrelako ensaio garrantzitsu bat, honek balio handia ematen dio. Eta noren lana da, ez da enpresarena bakarrik, osasun sistema oso baten lana da, halako tratamenduei bide eman izatea? Bai. Sare bat dago honen guztian atzean, enpresak osasun sistemak eta hainbat ezaugarri eta faktore ezberdinek kontutan hartuta osatutakoa. Zenbat ikertzaile buruz ari gintezke eta zenbat bestelako langileri buruz ari gintezke halako tratamendu bat aurrera ateratzeko? Gure kasuan oso enpresa txikia da eta egiten dugun lan eta esfortzu oso handia da guztien partetik. Orduan pentsatu gu 30 ez garela. Orduan zelako esfortzua eskatzen digun horrek prestatzean saio bat hasierako fase guztietatik. Bai hasierako pentsatzeko modua, gero garatzea, laborategien endakoa, eta esfortzu da pertsonala eta bai ekonomikoa. Eta horrelako enpresa txikiarentzako badaukala bere garrantzia orain tratamendu hau momentu honetan erabili ahal izatea. Galderak asko dira eta erantzunak eskatzen ditugu, hori esaten ari gara, horregatik zientzia aspaldiko denbora honetan, nolabait ere erdigunean ere badagoela, ez? Galdera hori erantzuteko bidean. Zuen nolako babesa sentitzen duzue erakundeen aldetik eta galderak egiten ditugun hon aldetik, ez? Eta nolako babesa izango duzuela espero duzu eta datozen urteetan? Bueno, orain nabaria da presio handia daukagula eta fokuan gaudela, ez? Hala ere ikusiko dugu hau pasatzerakoan honek jarraitzen duen. Argi dago igual kaleko jendeak astuko duela. Behin konponbide bat edo hau apurtxo baten astu egiten denean ez garela egongo lehenengo lerroan. Baina, espero dute erakundeek eta bai kontutan hartuko dutela. Batez ere horrelako egoera bat agian etor litekela pentsatuta, kontutan hartuko gaituztela batez ere garapen horiek lagundu ahal izateko. Terapia zelularra, COVID-19aren gaitz edo eragindako gaitz horien aurrean, tartean biriketako antura, ari aurre egiteko erabiliko duzu. Ze beste ikerketa lerroa daukazu ezabalik, Istozelen? Gu badaukagu ere, gainera HC016 hauekin, Bizkarrezur muineko kalteak ere tratatzen ari ditugu, ensaio bat ere martxan daukagu. Ja zenbait paziente tratatu egin ditugu batez ere lehenengo ziurtasun fase batean, ze esan dugun bezala badaude fase batzuk ziurtasuna bermatzen dutena, baina gero ensaio hasterakoan zuk ere berriro gizakiengan ziurtatu behar duzu horiek seguru direla. Eta gaude fase horretan, ere ensaio horretan, zeula berdinekin. Itxaso Gartzia, Istozeleko terapia zelularraren arduraduna. Estimatua dago, zuen berri eman izana, ez? Eta Euskal Herrian ere, hau egiten ari garela, kontatu izana, gertutasuna aipatu duzuzuk garrantzia daukalako, Istozel eta osasun sistema osoa, ez? Elkarlanean ere, hori berri pozgarria da guztiontzat, hori ala gertatzen dela ikustea. Beste bat arde, eskerrik asko.